eta irailak 29 hasten da 16 bilagonan eta abenduaren 15ean bukatuko dugu deken eta 43 bertsolarik parte hartzen dute. Aurten berrikuntza Andoni Gainak esesko eman duela parte hartzeko eta beste baja bat egon da Izagirrek ere eta horrez Zelaiak parte hartuko du. Estruktura aurreko berdina izango da. Ditugu 6 saio kanporaketetan eta 7 saio final aurrekoetan. Final aurrekoetan izango dira bi buelta, lehenengo bueltan 4 saio eta bigarrenean 3. Horietatik, puntu batuketak aginduko du 7 bertsolarik parte hartzen duten 8ko finalean Maialenekin batera. Maialen finalean izango dugu 7 hoien saiez. Horrez gain, amalau kide dabiz gaizartzaile taldean eta 16 epaile dabiz hor buru belarri lan da lan eta lan la teknikoa. Bai, zortzi finalistan zai hi eta beste 13.000 bertso zale izatea espero diau. Gustatuko litzaiguke gaiekin asmatzea, epaiarekin asmatzea eta bertsozaleak gozatzeko aukera izatea. Ta aldi berean bertsolariak nitik edo roletik edo nahi duenetik kantatzeko abagunea eskaintzea gaiak berak. Umorea, ironia, sarkasmoa, karikatura denetik izan dezala txapelketa honek eta bakoitzak egin dezaken ekarpena egiteko aukera izan dezala. Horixe nahiko.